Badaude petroliotik eratorritako polimeroak eta beste batzuk jatorri naturala dukatenak. Gizakiok edo izaki bizidunok sortzen ditugunak. Polimero naturalen artean proteina daude, adibidez, serra batean aurkitu ditzakegunak, eta proteinen artean keratina baitare. Gure ilea edo artilea keratina katea dira. Eta badaude prozedura kimikoak keratina hori artiletik ateratzeko eta gero erabilera bat eman dizaikugu, adibidez, biomedikuntzan. Baina gure ikerketa taldean orain egiten ari garena da, saiatzen ari gara nahasten artilea beste biopolimero batzuekin konposite bat sortzeko. Egun, petroliotik eratorritako polimeroek daukaten ingurumen inpaktua dela eta baita ere erregai fosilen urritzea gertatzen ari delako, gero eta ikerketa gehiago egiten ari da jatorri berriztagarriko polimeroak garatzeko, biodegarragarria direnak, konpostagarria direnak, hau ekonomia zirkularraren testu inguruan txertatzen da. Eta kontestu honetan, artileak zer esan interesgarria duke dezake. Lehenik eta behin berriztagarria da. Ardiek 1-2 kilo artile sort dezakete urtero, eta hondakin konsideratzen da. Urtero udalari begira artilea moztu behar denean, artzainek egin behar dutena da norbait enkargatu hau jasota eramatea. Gastua besteik ere ez da beraientzat, eta opena da, garai batean preziatua zelako materiala, eta baserrin eta artzainen sostengo ekonomikoan bere rola zeukalako. Gainera, bergituragatik elastikoa da, malgua da, eta isolatzaile termiko ona, natural ona. Gainera, eraikuntzaren arloan beste ezaugarri badauka interesgarria dena, eta da temperatura altua behar ditura erretzeko eta ez duela sugarrik sortzen. Zentzu horretan, suaren kontrako papera dauka. Eta gainera, konpostagarria da, eta ekimen batzuk egon dira, hain zuzen ere, inguru honetan. Material bat nahi badin badugu erabili isolatzaile akustiko moduan, tabike baten barruan, kartu igeltzuko xafren artean adibidez, egin behar duena da soinua zurgatu. Eta horretarako komeni da ariltzu edo poletsua izatea, eta artilea horrelakoa da. Gainera, dentsitate nahiko egokia dauka bete behar honetarako. Ez bakarrik tabike baten barruan, baita ere, egin dezakeguna da horma bat estali berarekin, eta horrela islapenak galerazten dira eta gela horren erreberazio maila jetzi. Eta zer da erreberazioa? Erreberazioa da adibidez katedral batean oso era nabarian gertatzen den fenomeno akustikoa. Katedral batean hormak oso islatzailea da akustikoki, zurruna baitira, arrizkoak, eta ni bertan hitz egiten badet beste persona batekin, edo gela itxi batean gertatzen da, orduan nik hitz egiterakoan soinu batzaio izten bakarrik bide zuzenetik nire ahotik bere belarrira, baita ere islatuta, zoruan, sabaian, hormetan, eta bakoitzak bere atzerapena dauka, seinale bakoitzak bere atzerapena. Batzuk iristen dira lehenago, bestera batzuk beranduago, orduan belarrian silaben gainezerman bat sortzen da kaltegarria dena hitzaren ulergarritasunerako. Horregatik apaiza bat ulertzea katedral batean zailagoa da, eta musikarako ordea egokia da. Gainera, ingenieritza akustikoan oso arazo tipikoa da, erreberazio maila jetzi nahi izatea, eta hori egin dezakegu artilearekin ezaugarri berezia euskalako zurgatzeko koefizientea, sortzio koefizientea egokia daukadalako. Badaude merkatuan artilea isolatzaile akustiko edo termiko bezala erabiltzen duten produktuak, baina hauen desabantaila da, zera da, material honi, artile honi, egonkortasun mekanikoa emateko, nahasten direla polimero batzuekin, adibidez, ur botilak edo forru polarrak ekoizteko erabiltzen den PET polimeroa, edo PLA polimeroa baitare, eta hauek daukate desabantaila ez direla horren garbiak ekologikoki hitz egin da. Adibidez, ez daukate jatorri naturala, edo ez dira birziklagarriak, edo ez dira konpostagarriak, eta zentzu honetan egin nahi duguna gure ikerketa taldean da nahaztu artilea beste biopolimero natural batekin, biodegarragarria dena, eta konpostagarria da baita ere, eta horrela bere biziraupena bukatu eta gero, inpaktu gutxi izango luke ingurumenean. Hori da gure erronka eta horretan ari gara.